Zarata eta kutsadura gero eta normalagoak dira gure kaleetan, eta bizikleta ihesbide gisa agertzen da. Denboran zehar bidaiatzen ahalbidetzen digun askatasunaren oihartzuna. Bizi garen mundu azkarrak orain azgabetzen gaitu. Gure burua itsutzen duten pantailek eta keak bidaia dastatzea eragusten digute. Urtaro ez gozatu, pasaiak eta koloreak nola aldatzen diren ikusi. Bizikletaren abiadura baxuak hotza, beroa, euriaren ezetasuna, loreen usaina edo txorien kantua sentiarazten digu. Gure gorputza da bultzatzen gaituen indarra. Pedalkada bakoitza, aldapa bakoitza, kilometro bakoitza. Gure gorpien azpian lurra sentituz, eta airearen elkartuz, motordun kaosetik ihes egin dezagun. Bizimodu hau mundu garbiago baten arrazoia da. Pausatuagoa, zoriontsuagoa, bizikleta gehiago erabiltzen du.